già appunto in fondo. Lehenik eta behin, gaurko mobilizazionekin Euskal Presoei ezartzen zaien salbuespen legidi horrek adierazten digun iluntasun hori nolabait ere argiztatu nahi izan dugu, ez? Batetik argi eta garbi esateko eta azken egunetako mugimendu ere bai, uste dugulako lehen bai lehen urgentziaz bukatu behar dela urrunketa politika honekin. Badakigu azken egun hauetan gerturatzeak egon direla eta badakigu mugimenduak egon direla, baina mugimenduak ez dira nahikoak, ez? Beharrezkoa da lehen bai lehen zuzenean urrunketarekin amaitzeak. Horrek esan nahi duena da Euskal preso guztiak haien jaiolekutik gertuen dagoen espetxean egon behar direla, ez? Bigarrenik bestetik, ba, lege arrunta aplikatuz saiatu behar garena da, lege hori aplikatu da hil Euskal presoi ere bai, nolabait ere etxerako bide hori lehen bai lehen gauzatu dezaten, ez? Uste dugu presoek bide hori jendartearekin batera egin behar dutela, eta jendartearekin batera eginez guri dagokigu mobilizazioa eta kale aktibazioa. Horregatik dei egiten diogu berriz herritar guztiei, urtarrilaren 9an, herriz herri, auzoz auzo, hiriburu guztietan eginen diren mobilizazioetan parte hartzeko. Guztiok izan behar garelako izan bidea, eta guztiok izan behar garelako bidea nolabait ere preso ieslari eta deportatu guztiak etxera ekartzeko eta herri honetara elkarbizitza eta bakea ekartzeko. Las del escudo son nuestras.